Cuba Información. No me digan más mentiroso, no me digan más. Aurreko azaroan desklasifikatutako hainbat dokumentutan bildutako frogen arabera, CIAk zuzenean hartu zuen parte Txileko 1973ko iraileko estatu kolpean. Haatik, nazioarteko prentza nagusiak ez die inongo jaramunik egin. Behar bada, gero eta nabarmenago uzten dutelako Venezuelako egungo egoerarekin duen paralelismoa. Albisteak, baina, ez dira berriak. 1975ean, Amerikako Estatu Batuetako Senatuak, Charts txostenean bildu zituen ordura arte CIAk burututako ekintza guztiak, egiaztatu ahal izan zirenak. Agiriak agerean utzi zuen, agentziak agenderen politika publikoek kaltetutako konpainia estatubatuarrekin batera lan egin zuela. Besteak beste, ITT, Pepsi-Cola edo Chase Manhattan enpresekin. Eskuineko zenbait alderdiren hauteskunde kanpainak finantzatzeko CIAk emandako diru kopuruak topa daitezke txostenean. 1974ko hauteskundeetan esaterako Eduardo Frei Demokrazia Kristau alderdiko hautagaiak $3 milioi jaso zituen eta diru horren laguntzaz irabazle atera zen. 1970ekoetan aldiz, finantzaketa sekretuak ezin izan zuen Salvador Allenderen garaipena saihestu eta ondorioz etxe zurian alarma guztiak piztu ziren. Hurrengo egunetan, hainbat bilera urgente egin ziren, non parte hartu zuten Richard Nixon presidenteak, Henry Kissinger estatu idazkariak, John Mitchell fiskal nagusiak, Richard Helms CIAren zuzendariak, Donald Kendall Pepsi-Colaren presidenteak eta Agustin Edwards Txileko El Mercurio egunkariaren zuzendariak. 1970ko irailaren 15ean, Nixonek jarduteko baimena eman zion CIAri eta horrekin batera gerra zikinean erabiltzeko lehenengo $10 milioi onartu zituen. Helburua, presidentearen hitzetan, Allendek boterea bere gain ez hartzea edo bere gobernua eroriaraztea. Eskutuko ekintzetarako organoa, 40. batzordea zelakoa, Txilen eragiteko programa dibertsifikatuak abiatzen hasi zen. Hala, hiru urtean, 8 milioi bideratu zituen gutxienez ondoreko ekintzak egitera. Gobernuaren aurkako patronalaren grebak finantzatu, sindikalismoaren ariak mugitu, Allende babesten zuten alderdiak banatzeko azpilokoan aritu, eta polizia karguak eta militarrak ustekabeko kolpe baten beharrez konbentzitu. Hori guztia gutxi balitz bezala, armak eta lehergailuak erosi zituen diru horrekin. 1970ko azaroan, Richard Nixonek adierazi zuen Segurtasun Nazionalerako Kontseiluan kezka nagusia zutela Allende boterean finkatzea eta haren irudia munduaren aurrean arrakastatzua izatea. Hori dela eta diru asko inbertitu zuen gerra mediatikoan. CIA berak agenteak ere izan zituen lanean Txileko zenbait edabidetan. El Mercurio egunkariak Pinocheten kolpeari begirako iritzi publikoaren prestaketan funtsezkoa izan zenak, $1.5 milioi jaso zituen gutxienez agentziatik. Lehenengo partida, $700.000, 1971ko irailean onartu zen. Bigarrena, $975.000, berriz urrengo urteko apirilean. Oso bitxia da garai horretan prentza elkarte interamerikarrak, SIP, gazteleaniazko siglak, NOR eta Salvador Allende salatzen zuela prentza askatasuna arriskuan jartzen zuelako, egun Kuba eta Venezuelarekin egiten duen bezalaze. Gerora, El Mercurio, Las Últimas Noticias eta La Segunda egunkariek, beste hainbat eta hainbat edabide pribatuk bezala, sutzuki babestu zuten Augusto Pinocheten diktadura eta haren krimenak isirian gorde eta zuritu egin zituzten. Halaze babestu zuten prentza askatasunerako eskubidea. Jakina denez, horrez gain, Txilek errukigabeko guda ekonomikoa ere pairatu zuen. Izan ere, finantza blokeoa, dibizari eginiko erasoa, kanpotik eragindako inflazioa eta sektore pribatuaren produktu metaketa jasan zituen. Hainbeste dira, eta hain argiak, garai horretako Txileko eta egungo Venezuelako egoeren arteko antzekotasunak, non haize azal daitekeen zergatik ez dagoen Salvador Allenderen gobernuaren patuarekin gogoratu nahi duen erreferentziazko edabirerik. Ez eta Amerikako Estatu Batuaren eskuartzearen gaineko informazio gehiago argitaratzen duenik ere. Bien bitartean, Nicolás Maduroren gobernuak nazioarteko aparatu mediatiko osoaren aldibereko eraso gupidagabe eta sistematikoa sufritzen jarraitzen du. Milaka Mercurio dira Venezuelaren kontra. Significa castigar a un pueblo por su decisión de recuperar sus recursos básicos. Significa una forma premeditada de intervención en los asuntos internos de un país. Esto es lo que denominamos insolencia imperialista.